bagara. Lab sindikatua klase sindikatua da. Horrek esan nahi du, Osakidetzako soldatapeko kategoria guztiak defendatzen ditugula. Gure ekintza sindikalarekin langileen baldintza sozial eta laboralak defendatu nahi ditugu. Klase sindikatua garelako langileen arteko elkartasuna sustatzen dugu. Sindikalismo edo sindikatu korporatiboek ez bezala, beraien interes propioak soilik defendatzen baitituzte. Sindikalismo korporatiboak ahultzen du langile klasea, eta gure kasuan, Osakidetzako zuzendaritza erosoa sentitzen da langileak elkarren artean borrokan ari direla ikusita. Lab gurera, klase kontzientzia, talde lana eta langileen batasuna eta elkartasuna sustatzen jarraituko dugu. Langileei, zuei, ahotsa eta protagonismoa emanez. Bestalde, guretako batasun sindikala beharrezkoa dela. Azken finean, bat eginda, indartsuagoak izango gara Osakidetza zuzendaritzaren aurrean. Bestaldean, eta sindikatu soziopolitikoa garen heinean, oso aktiboak izan gara, herritar eta langilean artean eraikitako espazioetan, adibidez, plataformetan. Pesatzen dugu hau egokia dala, batez ere herritar eta langileon helburua berdintsua dalako. Langileek duten arazoak ere Eusko Legebiltzarrara eraman ditugu. Arazo hauek konpartitu ditugu ere aurrerakoiak diren alderdiekin. Kaletan, lan zentroetan ez ezik, langileen ahotsa parlamentuan ere entzungo da. Gora langileon borroka.